Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzule eta arratsaldeon Mai eta Goiuri ostirala hementxe dugu. Bai, arratsaldeon, Maitalak etxera, ja. Arratsaldeon ekipo, ostirala eta amairu, ez ahaztu inoiz, ostirala eta amairu. Oi eta orain hasiko zara albiste harrigarriak errepasatzen, ezta? Bai, adibidez, gaurko egunez, 1907 jaio zen Daphne de Maurier idazle britaniarra, bere eleberri ugari zinemara egokitu zituzten. Bai, eta ostirala amairu dela eta Maik aipatu ditu Alfred Hitchcockek zuzendutako bi bitxikeria, The Birds eta Rebecca. Okar zabiltzate, gaur ez dut beldurrarekin lotutako ez ikusi. Baino konturatu naiz, zerbait harrigarria dagoela askotan efemeridetan. Harrigarria, Mai, azalduri. Konturatu zarete egun batzutan efemerideak errepasatzen, badiru dila monotematikoak direla. Adibidez, arkeologo asko jaio edo hil zirelako. Bai, edo politikari asko agertzen zirelako. Edo margolariekin loturak daudelako, batzuetan gertatzen da, bai. Tira, jakin daiteke zein den gaurko monotema? Gaur mendiragoaz, Himalaiara hain zuzen ere. Mendien edertasuna, azaldu nahi detargira. Lajata landakan da, hau bai, ona. Etara begira, kozederrak ikustera, igo gaitezen mendira. Bagoazen Himalaiara, adibidez, 2009ko maiatzaren 14an, Achille Compagnoni, alpinista eta eskalatzaile italiarra, hiltzen. Lino Lazetelirekin batera, 1984ko ustaiak, 31an, K2 mendiaren gailurrea iritsi zen. Bi alpinistak izan ziren gailurrera iristea lortu zuten lehenak. Orduan nik Alison Hargreaves, alpinista britaniarra aipatuko dut. 1985an Everest bakarrik, oxigenorik gabe eta xerparik gabe igotzagatik egitzen ezaguna. Alpeetako iparraldeko aurpegi handi guztiak denboraldi bakarrean koroatu zituen lehen alpinista izan zen. Eta urte hartan, Hargreavesek munduko 3 mendi altuenak Everest, K2 eta Kanchenjunga bakarka igotzeko asmoa zuen. 3 gailurretako lehena koratzea lortu zuen, baino maiatzaren 13an 3 hilabete beranduxeago uste dut. Hori da. Hil egin zen, K2 gailurrera, jaisten. Aurki dezadan bidea, askatu nadin zure loturaz, behar dezadan airea, ez nadin izan jainko lurtiarra. Harrigarria eta Himalaiaren monotema ez da hor bukatzen, 1988an Chantal Mauduit, alpinista frantziarra, daulagirin hil zen elur jauzi baten ondorioz. Alpinista frantses nabarmena izan zen Mauduit. 5 urte zituela iritsi zen Frantziako Alpeetara, eta 15 urte zituela hasi zen eskalatzen. K2, Shishapagma, Cho-Oyu, Lhotse, Manaslu eta Gasherbrum 2 igo zituen. Gainera, Lhotse bakarka igo zuen lehen emakume izan zen. Baina 1988ko maiatzaren 13an, gaurko egunez, Daulagirin izandako elur jauzi baten ondorioz hil egin zen. Eta 2007an Ricardo Valencia, alpinista naparra, Getz Ibargoitin jaioa, Daulagirira eginiko espedizioan bigarren kanpamentuan atxeden hartzen ari zela gailurrera igotzeko asmoz, elur jauzi batek jota hiltzen. Santiago Sagaste, alpinista aragoiarra ere berarekin hiltzen. Berriro Daulagiri eta berriro elur jauzi bat. Ez alda harrigarria. Ikaragarria. Elur ikara, ara lotura lurri kara. Gaurko egunez, 1888 Inge Legman, sismologa daniarra jaio zen, lurrikaren magnitudeak eta hauen ondorioen inguruko lehenengo probak egin zituen, eta lurraren barne nukleoa eta kanpo nukleoa bereizi zituen, bien arteko mugari,
barne eta kanpo nukleoren artekoari, Lehman etenunea esaten zaio. Eta gainera Ingel Lehmanek ez dauka zerikusirik Lehman Brothersekin. Baina seguro gustoko zuela The Blues Brothers. Wow! Sentitzen du nolabait gaurko egun ezin nintzela. Ze gaurko egunez 2012an zen Donald Duck Dan musikaria The Blues Brothers bandaren dun baxu jolea. Arrigarria! Konturatu zarete? Zertaz? Abesti honetan Ray Charles agertzen da. Bai. Esan dezakegu musikaren gailurrera iritsi zela Ray Charles. Eta itxua zen. Eta gaurko egunez 1950an beste abeslari itxu ospetsu bat jaio zen, bakizuen hor. Stevie Wonder. Ue, noski baiet. Keep on turning, 'cause it won't be long. Powers, keep on lying. Higher Ground abestia, alde altuena. Ez alda harrigarria? Ai, Stevie Wonder. Stevie Wonder estatu batuar kantautore eta musikagilea da, itzindaria eta eragin handikoa blues, pop, gospel, funk eta jazz generoetan. 1970ko hamarkadan rhythm and bluesaren konbentzioak sortu zituen. Maila altua hitz egiten badugu, ezin dugu ahaztu gai hartan jaiotako erreferente bat, Dolores Ibarruri, La Pasionaria. Baina Inigo La Pasionaria uste dut abenduan jaio eta azaroan hil zela. Nola lortu du gaurko sarreraren aipamena? Nik badakit. 1977ko maiatzaren 13an, hau da gaurko egunez, Dolores Ibarruri buruzagi komunista Espainiara itzuli zen urte askoan erbesteratuta egon ondoren. Berriz ere diputatu hautatu zuten oraingoan korte konstituzio giletara. No hay tregua en el combate por la paz. Desde el 56 tendimos nuestra mano a todos los demás. Bandera infatigable. Eta badakizue ze aktore iritsi zen To the Top of the Top, edo hobeto esan da, Top Torrera. Txiste oso txarra, Inigo. Baina nik badakit zein den aktore hori Top Torrera iritsi zela. Gary Cooper! Gary Cooper estatu batuetako aktorea izan zen, bitan gizonezko aktore honenaren Oscar sariaren irabazlea. 1920ko hamarkadan hasi eta 100 film baino gehiagotan parte hartu zuen, antzesteko era lasaia, estoikoa, iaia mugimendu gabea zeukan, baina aldi berean batzuetan intentsitate handiko nortasuna erakusten zuen. Eta mendietatik gora zioanean, hegazkin batean, istripu bat izan zuen eta hil egin zen musikari oso gazte bat altuenean zegoen. Mila 1941 jaio zen Limbuten, Kalifornian, Richard Steven Valenzuela edo Richie Valens, estatu batuar rock musikari eta abeslari izan zen, nagusiki, La Bamba mexikara besti herrikoiaren rock egokitzapen arrakastatxua egitegatik egin zen ospetsu. Arriba y arriba, gora eta gora, ez da harrigarria gaurko sarreraren ibilbidea. Bai, eta horregatik gaurko gonbidatuak punta-puntakoak dira. Ekaizgoiko etxea idazlearen aforismoak ezagutuko ditugu. Eta Grezia ingurura goaz, Jon Rodríguez eta Peio Alberdi bidaiariekin gainera, bakoitza bere bidetik dabil dagoeneko. Eta Kontxita Beitiarekin hitz egingo dugu, gure tribuaren jakintxoarekin zapaia aukituko dugu.
Bamba, zerura igotzeko eskailera bat behar da. Bamba, ni ez naiz marinela, kapitaina baizik. Bamba, zailkapenean eskalatzen gure banda. Eta azteko prest, dinbidamba. Arratsaldeon entzule harrigarriok, maiatzak 13 ditu gaur eta ostirala da, nabari da ezta, ongietorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin harrigarrietan harrigarriena. Mai Gorostiaga Pozo, arratsaldeon. Arratsaldeon ekipo, 1909an gaurko egunez lehenengo Giro etapa ospatu zen. Haupa ekipo, gailurrera. Manikoko naiz. Goiuri ezei zarandia, zer moduz? Kokoteraino. Manikoko naiz. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio elurbide gaur bigarren kafeak 337 du, arratsaldeak 4 eta 11 minutu, maiatzak 13 eta gu hemen 3, zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko. Ze ezagit badakizuen, baina bat egiteko 2 behar dira. Ongitorri bigarren kafera. He tenido que emigrar y trabajar de camarero, lejos de mi hogar, Me invade la morriña, el dolor de brehogar, cuando suena la muñeira. Goiuri ezei zarandia. Firmes! Ai! Zein da zure maite duta? Ze urduri jarri naizen. Ba, gaur, asteburu pasa jongo naiz geroxeago, lana bukatu ostean, eta urduri nago, baino, urduri egotea zut maite, baino ez dakit sentsazio hau dena hartuko tenuen maleta prest daukat, zer aztu zait, zer ekarri behar dut, noragoaz, ze ordutan, hori gustate zait. Zuk badakizu Espainieraren esaeran zer esaten den Viernes 13-ren atzetik? Ez? Martes y 13? Martes y 13, sorte txarra, ez? Ni te cases ni te embarques. Vale. Martes ni te cases ni te embarques. Viernes 13? Hori ere esaten duten, azten dira. La Liga Armada Galega. Bazpade ez da dira gaur inor ezkondu izu. Miña terra galega, donde el cielo es siempre gris. Nire maite duta da nola mitoak joaten dire nola pixkanaka deskubritzen, eta nirea nahiko txolina da, baina nire etxeko sukaldean etxera sartu nintzen hartan zegoen garai bateko baldosa bat lurrean, eta asko gustatzen zaidan, oso vintage, oso zar estilokoa, eta zen, hau mantendu ingo dut, eta obrantzear etxean, pixkate zikindu zuten, eta hori bili ginean azidoarekin baldosa ura garbitzen, erori ziren horre porlan zatitxoak eta riska eta pixkate zikintze hon, eta pena azan ze pixka baldosari kolorere joan zitzaion azidoarekin, eta hemen egunen batean aldatu beharko da, baina
Eta gor kuadriak bat etorri da etxera gauzatekin laguntzea horre iturgin lanetan, eta ari ginen sukaldea zizketan da, bai, hemen egunen baten obra ingo dut, eta baldosa honekin zer egin da esate dit, baina hori sintasola izango da. Nola bat, bai, eta erakutsi nondik aztezan sintasola, eta ni ez da posible. Ez da posible pasaitu dela, ez da diruz pala urten eretxean baldosa horta zizketan, bai, eske baldosa hau garbitu genuen, eta zaurra zan, eta gaur deskubritu dut, ez. Ez dela baldosa sintasol kutre bazala. Baizik gaur arte ez du dela inoiz entzun sintasolitza? Ez? Ez? Jo, garai baten sintasola zan, denetarako. Egurrezko lur faltsuak sortzeko, nik uste tetxutan ere teiatu uralitaren gainean, edo horrelako zean gainean jartzen zala, ez? Euskal Herren gainera hau da guzti sintasole, bai? Galizian antzeko, Miñaterra galegan. Miñaterra galega, zema maite dudan Galizia, bai da, maite dut Galizia. Partia bikoitzatik gainera. Alde batetik esan behar nun gaurko maite duta Sinistro Total, justo abesti hau, ez, Miñaterra galega. Sinistro Total egia utzitu eszenatokik, larun baten, bi kontzertu eskaini zituen Madrilen, eta ja azkenak, ja. Erretiratzen da eszenatokietatik, Julian Hernandezen banda eta guzti, 40 urte eta gero, eta nire garaian, Sinistro Total, zeuka, bere txokoa, nire diskografian, etxean, eta asko gustatzen zait banda hori, eta maite dut Sinistro Total, baino karo, Galizia aipamena egiten, gaur errepasatzen efemeridea, ez dakit, lotu nahi dut, ze hau, igual Neifiusarekin, gaur ez dut egingo Neifiusa, ez dago tititi. Baino bai kontatu nahi dut benetako historio bat eta gezurra dirudi. Gaur 1900 eta 80an hiltzen Maruxa Fandiño Ricard. Maruxa eta Coralia, bi ahizpa ziren, las dos Marías, deitzen zieten edo las dos en punto. Santiago Compostelan oso ezagunak egin ziren, kalean beti zijoazela oso makillatutak, arroz hautsa aurpegien txuritzeko, karmin supergorri, begiak oso pintatuta, jantzi koloredunak, oso berezi aizpauek, eta beti kaletikan. Eta baukate estatua bat, monumentua daukate Santiago Compostelan, Cesar Lombera eskultorea egindakoa. Naia Cesar Lombera Barakaldon jaio zen, naiz eta berak dio Barakaldon jaiotako Galiziarra dela. Eta berak zituen estatua hori, las dos en punto, las dos Marías, deitzen zieten las dos en punto, zeren ordubitan, egueriko ordubitan, ateatzen ziren etxetikan, unibertsitateko ikasleek ordu horietan ateratzen zirela, pixka bat, esaten zuten prostituzioa, eta horrelako gauza, zalamerak beraiekin, beraiek aldetzen zituzenean, nirekin nahi duzu zerbait, eta beraiek zitu jaten ez, esaten zuten, ez? Eta oso ezagunak, eta beraien atzetik dago historio bat oso gogorra, eta bere familian 13 anai errebe ziren uste dut, eta 3 anai anarkistak, Frankorekin beraien atzetik, jontziren mendira eskutatzea eta familien hasi ziren, hipoit, bortxaketak eta gauero juten ziren galdetzea, eta ustez, bi neskauek beste aizparekin batera, hiru ziren, bortxaketak eta bar, pixka bat erotuta bukatu ziren, edo eromen horretan, ezakit, gordetzen zuten eren sufrimendua, ez? Eta hasi ziren kalera ateratzen, oso koloretsuak eta jostuna ziren, eta utzi bari zuten lana, presioengatik, eta, gorriak, ez, anarkisten familikoak, eta lanik ez, hortik agian prostituziora edo karitatera bultzatuta egon behar izan ziren, bi ahizpauek, Coralia eta Maruxa, eta, monumentu hau, uste dut Santiago Compostelan katedral eta gero, segurazki da, bigarren argazkia egin behar dezun lekuan da, estatu hau dagoen lekuan, las dos en punto, gainera polikromatua da, oso polita koloreduna, jakiteko gutxi gora bera, nola jazten ziren Coralia eta Maruxak. Ni guain dala gutxi egon naiz, eta maite ditut Maruxa, maite eta Coralia, maite ditut las dos en punto, maite dut Galizia, eta horrelako historio gogorrak kontatu behar dira. Guain 2 mito berriak agertu dira nire bizitzan, gora Coralia eta Maruxa.
Gora Koralia eta Maruxa, arratsaleko 4:20 eta hementxe naiz irratian, bigarren kafean giro goxoagoan egingo dugu aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goiuri jo nahi du instrumentu. Bai, ez dakit nola izena duen. Jo, Baina... esaten badizut, akaso gustuko izango duzu. Zer, izena edo instrumentua? Bi gauzek. Nahi, helikornio asko gustatzen zait, erakutsi zen idanetik. Badakit helikornia zela existitzen, entzule maite, ez kezkatu. Baina helikoia gustatzen zaizu? Helikoia gustatzen zait, baina helikornioa, helikoia hitzat zait etortzen inoiz burura, eta helikornioa etortzen zait. Unikornioak bezala. Beraz, nik helikornioa deitzen diot. Ez dago aizki. Nik musikatresnekin, tomatea gutxi, ni musikatresnekin antzerako zerbait, ze txirula, bai, hau kontatu dizuet noiz bait, Sintxanen abestia jotzen badakidala txirularekin, baina... Noiz bait. Askotan, kontatzeko modukoa da, izu? Bai. Nire talentu sekretua da. Eta hori da, jotzen dakidan instrumentu bakarra. Saiatu naiz hemen laborategian daukagun pianoarekin, gauzatxoak, ez dakit, doinuren bat ateratzen, baina ez. Nik baino askoz gehiago daki musikaz, batzuetan bisitan etortzen zaigun Ander Zubilagaren alabak. 2 urte ditu, eta ederki kontrolatzen ditu hemen dauzkagun musikatresna guztiak. Baina nik begira, musikarekin nahiko kaskar. Eta nola izena du instrumentua? Enago ziur, baina zikiratza edo zikiratze flauta, olako... Zikiro jana bai, kontrolatzen dut, baina zikiratza ez dakitzerdan. Kontu da guk ere ez dakigula gehiegi instrumentu hauen inguruan, baina Juan Mari Beltranekin atzo aritu ginean, eta ark kontatu zizkigun, hainbat eta hainbat, gauzatxo, baina bereziki, Juan Mari Beltranek oraintxe argitaratu duen entziklopedia eta diskoaren, disko baino CD bat da, berak azaldu zuenez, bertan hainbat eta hainbat ondare musikal bildu dituztela, han eta hemengo musikariek jotako instrumentuekin, eta hori aurkezteko kontzertua osatu dute, bihar Victorio Eugenian izango dira, arratsaldeko 7:30 Klubaretoan, eta antxe eskainiko duten kontzertuan, hainbat instrumentu ezagutu, halako lan pedagogikoare egingo dute, baina batez ere, kontzertu giroan edo, hariko garela esan ziguten, eta guk badaukagu gure sarrera bikoitz horren irabazlea, eta... Irabazlea da Gorka Santesteban! Norbaitek esango du, tongo, ez barkatu. Victoria Eugenia Aretoarekin geratu ginen ostiral goizean emango genizkiela izenak eurek dagoeneko sarreraiek txartelegian usteko, eta beraz, guk hemen egin dugu zozketa, Gorka Santestenak irabazi du, oso pozik gaude, berak irabaztea nahiko genuken, bai, baina ez da tramparik egon, inor ez da di hemen elarritu. Gero egoko dugu bideoa eskure sareetara, eta ikusiko duzen ora papertxoak ateratzen ditugun, eta nola ez den tongoa, eta benetan atera den papertxo horietan Gorkaren izena. Hori da. Eta gauzak horrela, guk gaurko saioa abiatu behar dugu, baina lehenago bidean geldialditxo txiki bat egingo dugu, eta bagoaz Ekaitz Goikoetxearekin, haren aforismo liburu berrien murgiltzera. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. Gaur bezalako egun batez 2003an, hainbat irratikate britainiarrek egindako ikerketa batek, Oasis taldearen Wonderwall abestia azken 2 hamarkadetako abestirik onena izendatuzun. 1985 taldeak argitaratutako bigarren diskoan aditu ahal izan genuen kantua, What's the Story Morning Glory izenekoan.
Album honetan, Roll With It, Don't Look Back in Anger edo Some Might Say bezalako arrakastak zeuden, eta horrela lan pare batekin Noel eta Liam Gallagher anaiak pop rock britainiarraren historian sartu ziren. Oasisek sailkapen honetan bertzea besti mitiko batzuk gainditu zituen, ala nola The Verben Bittersweet Symphony edo Rem estatuatuarren Everybody Hearts edo taldearen ereserkia den Losing My Religion bezalako klasikoak. Oasis. Today was gonna be the day, but they'll never throw it back to you. By now, you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. And all the lights that light the way. Gobara, airera, trapuzikinak. Erreferente hernaniar bat izango dugu hizketagai lehen aldiz Gobaran. Aimar Elosegi Ansa ezagutuko dugu. Lagunek moio ez izenez ezagutzen zutena. Katalin Miner eskerrik asko Gobarara gertura ezagatik. 2005ean azaldu zen lagun artean trans bezala. Zuko goratzen duzu garai hartako testuingurua zein zen? Herrian lagun artean bere giroan. Eske herrian eta giroan bakarrik nila jada militante feminista nintzen eta feminismo barruan ere ezer gutxi, oso gauza arrotz bat zan. Orduan, giroa zan, nik ez da esango transfobia zuzeneko edo erasoetako, baina ez jakintasun bat eta gauza oso raro bat balitz bezala. Oso gauza arrotza. Hendik ere esaten dana, maite zaitut, baina sufritu ingo duzu. Uste transekin begiradori dagoela eta moioren garaian are gehiago. Esatezuna, ez dago referenterik, ez dago, eta ni gero handik urte bat zara ezagutu nituen transpersona pila bat Bartzelonan, zorion txua ziren, proiektu vitalak zituzten, laboralak, bikoteak, ligeak, eta barrez. Brian Altimaz berez eskerrik asko etortzagatik. Gizonetik emakumean basatu baretzula, emakumentik gizonera, ez dago erdibidiko ezerrez, ez dago beste generoik, gaina hori ez, hormonatu mardezu, bakuntzakin dituzu, bai ala bai, eta bukarara iritsi, eta orduan ja izkutatu, eta ez da zer gertatzen. Eta hori ez da realitate bat. Zaleike beste baten batena, baina prozesu hori ez da maitzen. Moiok bide bat irikizun Erlanin, hoi ala da, argi dago, nik askotan esan dut, ibilbide asko erraztu diala, eta ez naizela kejau, porque erraztu indu ez. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Arratsaleko 4:28 orain bai, Ekaitz Goikoetxea agurtzera goaz. Keep calm and bigarren kafea. Heldu dira! Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara. Nik abeste entzuten dudan bakoitzean, hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak aipatzen direnean, izaten dute pertsona batekin gogoratzeko joera, eta hain zuzen ere gaurko gonbidatua da. Ekaitz Goikoetxea. Arratsalde honetan gitorri bigarren kafera berriro ere. Eskerrik asko. Hitzen malabarista badan urri batean, edo bintzat hitzak asko maite dituen pertsona Ekaitz Goikoetxea, ezta? Hizkuntzarekin jolasean oso eroso sentitu dena eta sentitzen dena. Bai, hala da ez, ikaragarri gozatzen dut, hizkuntzarekin, euskararekin jolasean, eta azken aldian neri buruz hitz horiek asko irakurtzen nahi naiz ez, hitzaren magoa eta atentzia ematen diote bintzat. Balioerantzia aforismo liburua plazaratu berri duzu, ez da denbora asko igaro, naiz eta oihartzun asko izan duen, eta horrek akaso entzuleari sentsazio eman liezaioke, ez dakite, liburuak hilabeteak kalean daramatzala, baina agortuta dago, gure eskutara oraindik iristeko zaigara, laizter izango dira edizio gehiago, Bale Azuri argitaletxeak publikatu du, eta bertan,
gai ugari batzuk ikusi ahal izan ditugu, saretan zerbait elkarbanatu duzuelako, joan den asteko aurkezpenean ere izan zen, joan den astean izan zen oker espaniz, ezta? Bai. Igartza Jauregian. Bi aste. Bi asteia? Gaur bi aste. Bai. Hori da, gaur bi aste hori da. Bai. Eta bertan batzuk ere entzuteko aukera izan da, pixkate hurbildu gara. Kuriosoa da, zuk zeu esan duzu, ez? Lehenengo liburua, hizkuntzaren laburrean egin duzula. Baina hori bada meritu, ez? Hizkuntza luzean eta laburrean, bertsoa metrika ezberdinetan eraikitzen den bezalaxe, esan beharreko ere hizkuntzak ahalbidetzen duelako, ez? Neurri ezberdinetan esatea. Bai, ni luzean ez naiz gai. Ez naiz ere eroso sentitzen, eta esango nuke txikitatik ohitu naizela laburrera, ez? Bertxotan hasi eta ezi izan nintzen, eta bertxotan badakizue, hasi eta buka egin behar da, kolpea bilatu, 7, 6, 10, 8 ere hitzak ondo aukeratu behar dira, orduan esango nuke ia jaiotzetik dakardan aje bat dela, ez? Hitzik egokiena aukeratu nahi eta behar izate horrena, geruza desberdinak bilatzearena, hitzjokoak eta hurbiletik bizi nahi izatearena, eta hor eroso, hortxe gozatzen dut, eta iruditzen zait nik eskain dezakedan onena eta ederrena, hortik eskain dezakedala. Bapatekoan ibilizara, bertso paperian ere bai, letrak edo hitzak musikari jartzen, zer du aforismo liburu honek gehiago, bapatekotasunetik, ze bururatu ere bapatean bururatuko dira, nahiz eta gero paperean amaitu, zer du gehiago, bapatekotasunetik edo bertso paperaren prozesutik edo? Oso galdera interesgarria da, eta orain arte gutxitan jarri naiz ez, horri erreparatzen, esango nuke bietatik duela ez, askotan iruditzen zait denbora asko ez, eskaini diodala ideia bati, hitzen joan etorriren bati, baina beste askotan bapatean etortzen zaizkidan flashak dira ez, nere burua horretara jarria dago, nahi bat egon behar du ez, oinarrian, idatzi nahi ez baldin badut ez zaitez etortzen, baina borondatea baldin badut aforismoak idazteko, erraz etortzen zaitez, ideiaren bat, irudiren bat, bitxikeriaren bat, eta askotan horiek izaten dira geroko aforismoen lehen gai edo errekinak ez. Esango nuke bietatik, badaude aforismo batzuk berehala etortzen zaizkidanak, naiz eta gero orrazketaren bat edo beharko duten, eta beste batzuk bilaketa baten ondorio direnak, ez? Eta hori bera bazait erakargarri, ez? Beti ez direla modu berean sortuak izan. Batzutan badirudi, kaitzen hitzek badutela neutroi eta potroi, protoi, oreka eta desoreka bat, ez? Batzuk elkar biltzeko joera, bestek elkarren talkan esanai berriak sortzekoa, izenburua bera ere balio erantziak badu hortik, badu iaia aforismotik, eta badu era berean elkarrekin eta elkarren talkan bietan esanaiak bidertzen dituen izenburuaren izakera, ez? Bai, badut joera hori gustatzen zaitez, hitzen bidez irakurketa ezberdinak eskaintzea, ez? Irakurlei, mezuetan, estetikan ere bai, ez? Balio erantzi, bilut, ustasunetik, ez? Betetzera, norbera eta ingurukoak, bai, bada gustoko dudan zerbait eta propio bilatzen dudana. Eta liburuaren muinean gai asko. Zure bertxotan, zure publikaziotan, zure hitzetan, gure eguneroko gai asko, gai politikoak, gai sakonak ere lantzen dituzu, eta aforismo hauetan ere badaude horrelakoak oso laburrean, Gabinok zure aurkezpenan zion bezalaxe, oso laburrean hainbeste esaten duten aforismoak, ez? Bai, esango nuke oro har, gai unibertsalak daudela oinarrian, ez? Bizitza heriotza, izatea, identitatea, maitasuna, hitza eta isiltasuna ere oso presente daude, ezta? Nik hitza behar dut, baina isiltasuna oinarri duela, ez? Hori asko aipatzen ari naiz, ni oso isiltasun
zalea naiz, eta gaur egungo gizartean badirudi isiluneak urrundu egin nahi izaten ditugula, deseroso sentiarazten gaituztela, isilunek pentsamendu tristeak edo erakartzen dituztela, eta nire kasuan behintzat alderantziz da, ez? Gero esango dudan hori ederra izango bada, eraikitzailea izango bada, sortzailea izango bada, isiltasuna behar dut derrigorrean, ez? Eta isiltasun partekatuak ere maite ditut, ez? Ez dakit, saio honen aurretik une batzuetan isilik egon gara guztiok, eta ni oso eroso sentitu naiz, ez? Nor berean ariko ginen, eta behar bada batzuetan pentsatuko dut, zer egiten ariko ote da, zer pentsaten arituko ote da, eta galdetuko dizuet, baina beste batzuetan ez dute galdetzeko beharrik, eta oso gustora sentitzen naiz. Gatoz, etorriko gara bueltan balio erantzira, baina orain isiltasunaren inguruan ari zarela etorri zait burura, eta gero galdetzeko intentzioare bagenuen popatikekin duela gutxi aurkezu zenuten zuen lana, eta irratian ere aipatu nuen, ez? Lan hori zuzenean ikusteko, aurkezpen hori ikusteko aukera izan nuela, eta gero Xabier Kreuetekin eta zurekin ekaitze, WhatsApp ezaritu ginen, ez? Zeiru ditu eta nola ikusi, eta aipatzen nien niretzat emanaldi horren doai nagusia pausa zela. Bazegoela tempo narratiboa, isiltasuna, tempo musikala, ordena nahasten den pausa hori oso ardatz emanaldian. Eta uste dut baduela zer ikusia, ez aipatzen duzun isiltasun horiekin, ia bertsoa botatzerakoan ere, kantu egiterakoan ere, kantakeretan badaudela pausak eta isiltasun nimine batzuk, eta badutela lotura aipatzen ari zaren horrekin, ez? Nik banuen irakasle bat, behin eta berriz errepikatzen ziguna isiluneak urrea direla, ez? Eta isiluneak ondo kudeatzen jakiteak ikaragarri balio duela. Eta bere irakaspen hori beti izaten dut oso gogoan, eta saiatzen naiz isiluneari dagokion balioa ematen, azken batean isiluneak oso adierazkorrak eta adierazgarriak direlako, asko esaten dutelako. Aipatu dugu lehen, bapategotasuna eta bertso papera edo, guk gaur entrevista honetan paper gutxi dugu eta bapategotasunerako askatasun handia, eta Mai eta Goiurik ondo baderitzote, ez da egit, aforismo liburu hori pixkana ezagutzen hasi barko dugu, ekaitz eta zartxo baite irakurriko diguzu, non baite kokatuko dugu. Bai, lehen esan dudan bezala, gai unibertsala daude, baina aldi berean badaude egunerokoan nik ezkatzen nauten gaiak ere, ez da, memoria historikoaren inguruan, transfobiaren inguruan, azken batean oinarria izatea da, maitasuna da, bizitza da, heriotza da, baina gai unibertsal horiek ertzez berdina dituzte, zehatzagoak eta konkretuagoak izan daitezkenak, eta ni modu batera edo bestera zeharkatzen nautenak, ez? Aldi berean, balirudike aforismo guztiak pentsamenduan, ez, oinarrituak egonik denak sakonak edo mamitsuak, ez, direla. Baina askok aipatu didate eta propio saiatu naiz umorea ere badagoela, ez? Aforismo batzuk irakurriz, irribarre egin dutela, eta ez, pinutxo horiek eta atera zaizkila, eta horrek ere poz ematen ditez. Eta bai, joango natzaizue poliki-poliki, elkarrizketan zehar bakarren batzuk irakurtzen. Aurrera ba? Adibidez, besteen lekuan jartzeko mugitu egin behar. Edo, berdintasuna ezberdin bizi ahal izatea da. Edo ezertan ez pentsatzeko, irudimen handia behar da. Edo azken bat, guk erlojua daramagu, gu denborak garamatza. Ez dena bada beste norbaitentzat. Badakizue kafezaleok maite dugula kafea utxik eta labur italiarrek deritzoten ristretorren mailan, ze kafe labur batek kolpean hauan sartu, kafea agortu, eta luzerako uzten du hauan zerbait. Eta uste aforismo hauek badutela, kafe on laburraren izakera edo ezaugarri hori ez, entzun eta
Pentsa, lau aforismo labur bota ditu mai, Goiuri, eta beharko genuke Bai. bakoitzarekin tartetxo bat bueltaka. Ni justo gelditu nahi zoi isiltasunarekin eta uste dut aforismo bat irakurriz gero edo entzun eta gero isilune bat dago. Behar duzu horrelako denboratxo bat. Dastatzeko. Ba, ez dakit askotan Ibarrako piperren esferifikazioa jaten badezu, ez? Ertzen duzu hauan, eta momentuz ez da gutxi gertatzen da, baina baten horrelako lertzen da zerbait, eta gutxi gora bera metafora hori baliogarria, ez? Aforismo batentzako. Bai, nik nere izena erabiltzen dut, ez? Ekaitzaldia, ez? Lehenengo tximista datorrez, argi zafrada bat, hartaratzen gaituna, hemen badator zerbait. Gero 10 segunduko isilune edo pausa bat, eta gero lerketa, ez? Harrapatu duzulako edo tak gustatu zaizulako edo zerbait eragin dizulako, ez? Turmoiaren lertze bat. Inigok eta azuk beste adibide batzuekin ondo adirazi duzen bezala. Bakoitzak berera. Ni gelditu naiz bueltaka bai, hasieran sarreran malabaristak eta hizkuntzaren malabaristak edo isiltasunarena. Ni guatzen ez neukala irakasle bat, mimo irakasle bat, eta esaten zuela ze garrantzitsua ziren isiltasunak mimoan. Porque mimo bai zarat asko iten du bere lanean. Eta hor barruan izan behar ziren pausa batzuk, isilune ez pausak, isilune batzuk, ez? Eta egia da, ze garrantzia auka isilunek hortik sortzeko zerbait, hor gainean eraikitzeko zerbait. Eta malabaristana bai, etorri zait burua irudi bat, ez, aforismoekin metafora mantentzen, zenbat aldiz erortzen dira pelotak aforismo baten bila. Pentsatzen dut atzetik dagoen lan entrenamendua, kasu honetan, daukazu bitxikeri hori, edo kontzeptu hori, edo deia hori, baina aforismoa bihurtu arte, buelta asko ematen dira pelota horiek, ez? Bai, ikaragarri, egin kontu, alde batetik ideia mailan, gabiltzala, ez, pentsamendu mailan, baina bestetik hizkuntza mailan. Eta hitz asko, ez, etor dakizkiguke burura, aukera nazazuni, ni hobea naiz, ideia hortarako, baina aldi berean badakizu hitz gutxirekin esan behar duzula asko, ez. Orduan hizkuntza oso ondo menperatu behar da, eta une eta toki hortan egokien izango den hitza aukeratu behar duzu, ez, nolaiteko Tetris moduko batez, hola ez bat badagola eta honen sinonimoa edo azkenean, beste irakasle batek ere esaten zigunez, sinonimorik berez ez dagoela, ez, hitz bakoitzak duela bere ñabardura, eta ñabardura horiek ondo irakurtzen jakitean, ez, zegoela benetako jakintza, ez, eta bai, berez lan handia dago, ez, eta aldi berean jakitun naiz erdibiderik ez dagoela, aforismoa ona da edo txarra da. Eta ez du balio, ez, askotan novela batek, 200-300 orrialdeko novela batek, eskaintzen ditu, ez? Bigarren aukerak. Gailurrak, lautadak, baino aforismo batean harrapatzen zaitu lehenengoan edo aforismo hori galdu duzu. Sinonimoekin aritu zarela orain, beste osnarketa bat etorri zaitu, beste galdera bat, eta da, hizkuntzaren estetikarekin lan egiterakoan, batez ere poetikaruntz edo abitzerakoan, hitz berak ere hizkuntza ezberdinetan, ez duela esanei bera, eta askotan hizkuntzak bereganatzen dituenean, ez, askatasuna eta libertadea. Gogoan dut bidertzean taldeak zenbatean libertatea hitza erabiltzen zuen, ez? Eta hor ere ez dira berdinak naiz eta, ez, sinonimo zuzenenak liratekeen estetikoki eta hor dauden ñabardura txiki horretan ez da gauza bera askatasuna zor dizut edo libertatea zor dizut esate hori, ez? Hala da, eta hartzaileak ere ezberdin, ez, jasotzen du. Eta orduan gauza asko eduki behar dira kontuan, ez, zein hitz mezu bat zeitzen bidez, ze estalgarriren bidez iritsiko da eraginkorren. Eta askatasunak behar bada beti ez du balio, ez, ezuk buruan duzun hori modu eraginkorrean helarazteko, eta libertatek igual indarrandiagoa, zenbait testu ingurutan.
Eta bakarrik aforismo batentzako, pentsa aforismo liburu bat sortzeko, ze ordena eman, zein jarri bestearen atzean, nola klasifikatu, nola horren atzean orduk eta orduk egongo dira ere. Bai, irizpide modura jarri genuen modu alfabetikoan ordenatzea, irizpide bat jartzearren izan ziteken, baina iruditzen zait lagungarri ere badela, ez? Berekin bizitzaren ingurukoak aurkitu nahi baldin badituzu, hor aurkituko dituzu elkarren jarraian, irakurtzeaz arago azterketaren bat, edo bestelako erabileraren bat, eman nahi baldin badiezu aforismoi, ez? Baina aldi berean sorpresak ere badaude, behar bada bizitzaren inguruko bat aurkitu dezakezu letran, ez? Ez da zer bizitza, bai? Orduan, bueno, joan zaitezke, urrenkera alfabetiko dun horretan, pentsatuz, derekin denbora, baina ez da denbora alperrik aldu behar hori aurkituko duzu ez? Orduan, sorpresa horiek ere propio bilatu ditugu. Liburuaren aurkezpenean atentzio ditu zidan bi kontzeptu, irakaslek eta ikaslek. Hezkuntza azken finean liburatuta gelditu nintzen Noa Barandiaran, piano jotzen hasieran eta gero iratirekin batera. Hemen behin zurekin hizketan aipatu genuen Mikel Grande edo Laia Baigorri, ez maitasunez, transformatzen proiektuetan. Ze garrantzia haukate zuretzat ikaslek? Erabatekoa, esan dute, niretzat bizi iturri garrantzitsuenak dira. Ikasleak irakaskuntzan nabilenetik eta nire bizitza ikaragarri edertzen dute. Nik ikaragarri gozatzen dute klaseetan elkarrekin sortzen ditugulako klaseak. Eta ez eman sortu egiten ditugu, badakigu zer eman behar dugun, ez? Klase bakoitzean, zer dagokigun maila bakoitzean ematea, baina gure klasek ere asko dute improvisaziotik edo egokitzen jakitetik, ez? Badakigu zer eman behar dugun, baina behar bada egunerokoan gertatzen denak garrantzi handiago hartzen du, eta horra egokitzen ditugu, unean landu behar ditugun edukiak, ez? Gure solas gaietarako, edo gure behar eta emozioak elkarrekin partekatzeko orduan. Eta ederra da ikustea, irakaskuntzan daramatzadan 15 urte hauetan ikasle asko oso sortzaileak direla. Eta batzuk musikan ari direla beraien bidea egiten, beste batzuk 20 urterekin dagoeneko beren liburua argitaratuta dutela, eta hainbat ikasle egon zitezkeela liburu aurkezpenean, Noa izan zen bezala, ez? Kasu hartan Noa izan zen, baina izan zitezken beste dozenaka. Eta oso eskertuta nago, nire bizitza asko edertzen dutelako. Aldi berean, beste muturrean edo, irakasleak, ez da? Ni ere ikasle izan nintzen, eta irakaslei zor diet nigan arrastoak utzi izana, ez? Aurkezpenean esaten nuen bezala, ikasle talde handi batean, momentu jakin eta erabakigarrietan ni ikusi izana, ez? Askotan hori delako garrantzitsuena. Nigan ez ikasle bat gehiago ikustea, nigan ekaitz ikustea. Ekaitz ikustea bere ezaugarriekin, ekaitz ikustea bere beharrekin, bere birtuteekin eta bere gabeziekin, ez? Eta nik 8 urte nituenean, gehien behar nuena izan zen, Isabel Txok nigan ikustea, bertsoak ikaragarri gustatzen zitzaizkidala, eta niri esatea, edo nire gurasoa esatea, bazela ordizian bertso eskola bat, eta behar bada gustatuko zitzaidala, eta proba egiteko. Proba egin nuen, eta orain hemen nago, ez da. Horrelako pertsonaje handik ez Isabel bezala, edo Felipe aipatutakoa, Gabino.
Beste ikasle bat, aipatu nahi dut, irakaslekin sartu baino lehen, Ander Grimal, agertu zen bideoproiekzioan, aurkezpenean, nik ez nuen ezagutzen, eta bere historia, bastakit, izugarri eruditzen zaitez. Bai, Ander Grimal, nere anaia izango balitz bezala, ez, maite dut, ia egunero hitz egiten dut berarekin, eta duela, ezakit, bizpairu urtetik ez dut ikusi, ez, aurrez aurre. Pentsa zenbaterainoko harremana dugun eta nolakoa batez ere ez. Bere berri, edo bere ezagutza duela 8-9 bat urte izan nuen, sortu zen, ni orduan Atarrabiko institutuan nenbilen klaseak ematen, baina baita ikasketa buru zereginetan ere, eta bera etzen nere ikaslea. Baina nere bulegoan ordu gehien pasatzen zituen ikasleetako bat zen, oso bihurria zelako, askotan kanporatzen zutelako, eta neurriak eta nik hartu behar izaten dituelako ikasketa buru bezala ez. Eta nik beti izan dute argi, etxera kanporatzea, eta hoiek zigorrak direla ez direla neurri ezitzaileak. Ikaskidei otartekoak lapurtzen zizkien, komunetan sekulako txikizioak egiten zituen, beste ikasleak iraintzen zituen, irakaslei etzien klasea ematen uzten, azterketak ez zituen egiten. Lehenengo DBH errepikatu egin behar izan zuen, eta bigarrena ere bai. Hori gaur egun ezin da, baina duela 8 urte posible zen, eta eskola frakaso, frakasatu izateko bidean zen, eta egunerokoan hainbeste eragiten zigun, egunerokoan, zuzendaritza kideak batzuk behintzat ikasle hau kanporatu egin beharko dugu, edo beste ikastetxe batera bidali, edo mugan, zeuden, eta gogoan dut egun batean nola bere aita, bulegora negarrez etorri zitzaidan, eta alaxe esan zidan, ekaitzenik badakit gure semea oso zaila dela. Badakit, baino jakin dezazula gure semea mutilona dela. Eta beste aukera bat eskatzen dizut mesedez, eta bueno, ea poliki bideratzen dugu. Nik esan nion, nik han lanean jarraitzen nuen bitartean, bere semea zela sekula kanporatua izango. Baina aldi berean, garbi ikusi nuen lagundu egin behar niola, nola bait. Eta ikaslea nuenez, bera hobeto ezagutzen hasi nintzenea, ze gustatzea haute zitzaion, ze zaletasun zituen, eta jakin nuen rapa asko gustatzen zitzaiola. Eta esan rapa eta bertsoa, behar bada bertsoa erakargarri gertalekioket, eta nik zerbait eskain diezaioket. Eta buruatu zitzaidan, arratsaldetan bertso eskola bat sortzea ikastetxean. Eta bospaseik eman zuten izena, eta tartean bera. Hau da, goizetan ikastera gogoz kontra joaten zena, arratsaldetan borondatez, eta gogotxo etortzen zen ikastetxera. Eta hola, poliki motibatzen joan zen, eta hurrengo urtean, 3 suspenso, 4 suspenso, eta gero, handik 3-4 urtera, Burlatako institutuan elkartu ginen batxilergoan. Ni tutore eta bera ustekabean, eta bera ikasle. Eta oso motibatuta eta bikainak ateratzen hasi zen, eta gaur egun gradu bikoitza egiten ari da, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza eta horrezko matrikulak ateratzen. Ikaragarria ez, eta oso politak dira garai horiek bertso eskola hartan ibilizelako gaur egun txil mafian dabilen musikarietako bat. Desatuzu, horrelako gauza txikiek zenbat eman dezaketen edo ze eragin dezaketen ez da. Eta gerora berak ere eskertu izan dit, ez? Txil mafian dabilen Martin Cervantesek eskertu izan dit, eta Ander Grimal berak ere bai, ez? Esan dit, jakin zenuen, ez, ni ikusten eta poliki hizkuntzarekin, maite mindu nintzen, euskara ikaragarri gustatzen zai, ikaragarri ondo hitz egiten du, eta bueno, ikasketetara ere ez, erakarri eta gaur egun ikaragarri maite dut. Ez zuen bertan izaterik izan, baino banekien agertuko zela, nolabait.
Brasil mafiarekin nahi gabe abiatu gara, Naparroruntz, eta horrek ekarri dugu gogora, gertatu dela Zangotzan beste gauza eder bat, duela gutxi gainera estrenatu dute, Ana Oiu kontseilariak eta Luzia Etxegoien Zangozako alkateak, bizikidetzaren aldeko horma irudia, eta bertan, mezua, edo aforismoa, bat egiteko bi behar dira. Unidos, harri dutatzetik. Bueno, honek ere asetu behar du, norbera ez, ikaragarri. Dena polita da. Niretzate oparirik ederrena hori da, ez? Zuk idatzitako aforismo bat aukeratzea, ez? Herri bezala, ez? Nik goraipatuko nuke ere Zangotza herriak apostu egiten duela bere hormetako batean identifikatuta sentitzen den aforismo bat jartzeko beraien herritarrentzat eta bertaratzen diren guztientzat, ez? Eta bizikidetzaren alde, ez? Niretzat opari ikaragarria da. Gainera jakinda nola egin duten, ez? Leire Urbeltz artista buru dela, bi ikastetxe, ez? Ezberdinetako ikasleek lagundu dute horma irudi hori edertzen, ez da? Eta bai, bat egiteko bi behar dira, iruditzen zaite oso indartsua dela, ez? Bat egite elkartzea da, eta horretarako gutxienez bi behar dira, ez? Eta gero eskatu zidaten, ea gaztelaniaz ere egingo ote nuen, eta buelta ibili nintzen, eta elkartu, eta ikusi nuen Unidos, etorri zitzaidan burura, eta esan nuen, Unidos, Y-rekin jartzen badut, 1 y 2 dago. Ze artista. Ahí ba, horre esan nuen. Ederkik eitz. Hartu zuen naranja dozen ardia, eta intzuen, tapa malabarake, Unidos. Eta bukaren zuko atera. Wow. Ekaitzuko etxea. Kaizu lehen aurkezpen hortaz aritu zara, aurkezpen horren inguruan, aritu gara, eta uste dut hor, gastatu zela, Ikertzu Beldiaren eskutik ere oso momentu politia, eta kasu ekarri behar dugu gurera ondo baderitzozu, Alaxe bota zuen eta, Ikerrek. Arrazoia da ez daukanari, emandako balorea, gaur arte neukan entzun gabea, baina nolako lorea. Lazkau txikiren mizperarena, barruan daukat gordea, ire kasuan gereziena, kasi obedek ordea, inola ere zitzelako gordinik baino obea, larai, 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 gordinik baino obea. Lagun asko inguratu ziren, bertara, eta lagun bideikide izandako askorekin izan zenuen aforismo liburu hau estreinatzeko aukera. Ez dakit, dena oso leuna eta oso gozoa da, aforismoien inguruan, aipatu dugun grafiti hori, hainbat bertaratu ziren ikasle eta bertaratu ez zirenen oroitzapen eta interakzio eta zurera itzultze hauek. Ez dakit, zer gehiago eskadakioken horrelako lan bati? Ezer gutxi ez da, nit txoratzen nago, ez, eta oso eskertuta eta oso pozik daukadan inguruarekin, ez, eta hori bertaratu ziren ia denek, nire gana hurbildu ziren guztiek esan didatez, ze inguru ederra duzunek eitz. Eta ze anitza aldi berean, ez, bakoitza dirazpide desberdinetakoa, ez, dantzaria, bertsolaria, ipuikontalaria, musikaria, irakaslea, ikaslea, liburu aurkezpen ohiko bat ez nuen egin nahi, eta poliki, eta bapatean, ez, gero Iñaki Segurolaren eriotza ere tartean gertatu zen, eta garbi neukan omenaldi bat, ez, egin behar niola, eta hori, prestaketan, ez, ari nintzela sortutako zerbait izan zen, eta prestatzen ari nintzela, nik askotan izan dute burutazio bat, ez, nik askotan irudikatu dut nire hiletan olakoa izango ote denez. Ni hiltzen naizenean ze izango da, ze esango du jendeak, nola biziko du jendeak, ez? Pentsatzen dut, pentsamendu hori beste batzuok ere izango duzuela edo izango zenutela inoiz,
bakarren batekin partekatu izan dut, eta esaten nuen, eta aforismo batean uste dut, ala idatzi duela ez, hiltzen naizenean, han egon nahi dut. Eta, nik hori bizi nahi dut. Nire hiletan nor egotea gustatuko litzaidake eta zertan. Hoiek holtzaratu behar ditut, ez? Eta momentu honetan, nire bizitza edertzen dutenak zein dira, kimua dantza kolektiboa, popatik taldekoak, ikasleak, irakasleak, eta gero opari zoragarri bat jaso nuen. Iragarri nuen, hola baitez, emanaldi bat prestatzen ari nintzela, eta Mai Gorostiagak deitu zidan, goiz batean esanez, ekaitz nik holtzan egon nahi dut egun horretan neretik eskaintzen. Eta hori da, pertsona batek jaso dezaken oparirik ederrena. Eta halako batean geratzen zitzaidan, hau da nik amesten dudan emanaldia, ez, nire hiletarako bizi nahi dudana, ez, hil aurretik bizi nahi dudana, baina Iker Zubeldia falta zait. Eta esan, segurolak bertsolariren bat maite baldin badazuen, Iker Zubeldia zen. Eta banekien, deitu ezkero, baietz esango zidala, eta alaxe erantzun zidan gaina. Jungo ez naupa ekaitz. Eta ikusi ze opari eta ze bertso puskak eskaini zizkion segurolari. Ni txoratzen eta oso eskertuta nago. Eren egun lagun batek esan zidan, ari zela saiatzen, ez, jendea jabearazten edo konturatzen, zerbait nahi dugunen eskatu ere egin behar dela. Baina zuzen, ez? Lagunduko aldiazu. Eta, batzutan sentitzen zuela jendeak gaitasun hori ere etzuela, eta zer horrek interpretatu bartzen nuela laguntza eskaera edo beharraren eskaera hori, ezta? Eta, lagun, esatzen zen lagun, hau aldatu behar dugu, esatzen zen, ez da posible. Erabat ados nago, alaxe esan nion lagunari eta bai da. Eta orain aipatu duzun honekin, batzutan laguntzak zu deitzen zaitu, Mai Gorostiaga, eta batzutan laguntza horri deitu egin martzaio, Iker Zubelia, eta horrela osatzen da bizitza. Bai, zentzu hortan, ni izaeraz xila naiz, lotxatia ere bai, baino beti izan dut argi zerbait nahi dudanean borrokatu egin behar duela eta usarta izan ez, eta buruan ditudan ametsoiek lortzeko pausoak beti ematen ditut. Izan esparru batean, izan bestean ez, eta garbi neukan emanaldia horrela egin nahi nuela, eta nahi bezala ez. Atera zen, eta han egon ziren, egotea nahi nuen guztiak, eta beste batzuk behar bada, denbora ez, eta logistika kontuengatik kanpoan geratuko ziren, baina ikaragarri eskertzen diet, eta Mairena esan dut ez, opari ikaragarria. Nik han egotea nahi nulako, baina hori, bere momentuan behar bada, denbora bat izan, orduta laurdeneko zerbait egin nahi dut, baina deitu zidan dudarik gabe eta gainera, bakoitzak bere honena eskaini zuen. Hori askok esan zidan, prestatuta ere, ezin atera ziteken zerbait ederrago. Bertso zoragarriak, Mairen ipuina zoragarria, Aingeruren idatzia poesia ikaragarria, pianoa nola jo zuen noak, bakoitzak bere honenetik, nire hilo batxoak, 5 urterekin, ze ondo irakurri zituen bere aforismoak, ez dago gehiago eskatzerik. Eta bertan fisikoki ez zeudenak ere egon ziren, beste antzeudenen bitartez, eta tartean Iñaki Segurula bera. Arratsaldea badoa, konturatu gabe ekaitu ikutxearekin izketan, baina tartea egin behar diegu, bestelako gonbidatuei, bidaiariei ere egin behar diegu tartea, eta bagoaz Laster Greziara bidean, eta Greziara ez, etxera bueltan izango da, baina dakiela honako gurerako buelta, gure itaka partikular ontarako bueltare baduzula nahi duzunerako ekaitz, eta hemen bigarren kafea izan literalki edo metaforikoki aterako dizugula nahi duzunean. Bai, gustora etorriko gara eta izan daitezela kafe asko etorkizunean ere. Plazer bat, zaindu. Berdin. Traru
Trarularulaluralaru, trarularulaluralaru, trarularulalaralu. Gobara, airera, trapuzikinak. Erreferente hernaniar bat izango dugu hizketagai lehen aldiz Gobaran. Aimar Elosegi Ansa ezagutuko dugu. Lagunek moio ezizenez ezagutzen zutena. Katalin Miner eskerrik asko Gobaran agertura ezagatik. 2005ean azaldu zen lagun artean trans bezala. Zuko goratzen duzu garai hartako testuingurua zein zen? Herrian lagun artean bere giroan. Eske ez herrian eta giroan bakarrik nila jada militante feminizan izan eta feminismo barruan ere ezer gutxi, oso gauza arrotz bat zan. Orduan, giroa zan, nik ez da esango transfobia zuzeneko edo erasoetako, baina ez jakintasun bat eta oso raro bat balitz bezala. Oso gauza arrotza. Hendik ere esaten dana, maite zaitut, baina sufritu ingo duzu. Uste transekin begiradori dagoela eta moioren garaian are gehiago. Esatezuna, ez dago referenterik, ez dago, eta ni gero handik urte batzara ezagutu nituen transpersona pila bat Bartzelonan, zorion txua ziren proiektu vitalak zituzten, laboralak, bikoteak, ligeak eta barrez. Brian Altimas berez eskerrik asko etortzagatik. Gizonetik emakumean basat baretzula, emakumentik gizonera, ez dago erdibidiko ezerrez, ez dago beste generoik, gaina hori ez, hormonatu mardezu, bakuntzakin dituzu, bai ala bai, eta bukarara iritsi, eta orduan ja izkutatu, eta ez da zer gertatzen. Eta hori ez da realitate bat. Zaleike beste baten batena, baina prozesu hori ez da maitze. Moiok bide bat irikizun Hernanin, hoi ala da, argi dago, nik askotan esan dut, ibilbide asko erraztu diala, eta ez naizela kajau, porque erraztu indu, ez? Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Antzinako Greziatik jaso dugun kondairaren arabera, Euristea erregaren aginduz, Herkules erdijainkoak 12 zeregin bete behar izan zituen. Horietako bat, 10. lortzeko, Afrika eta Europako lurrak banatu zituen, bere mailu erraldoiarekin, eta ozeanoko urak barne itsasokoekin edo mediterraneokoekin komunikatzea lortu zuen. Zergatik kontatzen dizuegu hau? Afrikatik Greziara salto egin behar genuelako. Gure bidaiariek, Jon Rodriguez eta Peio Alberdik, Afrika atzean utzi eta Greziarako salto egin dute. Hori bai, Pegaso izeneko zaldi hegaldun bat erabili beharrean, bizikleta erabili dute. Eta Herkulesek lurrak banatu zituen bezala, gure bidaiariak banatu egin dira. Eta azkar ibiltzen dira, beraz uste dut guk sarrera egiten genuen bitartean, Peiok Sizilarako bidea hartu duela. Peio Alberdi da Jon Rodriguez, arratsaldeon. Iepa, arratsaldeon. Aixo. Aizue, enbidia puntu bat ematen duzuekin konektatzen dugun bakoitzean, baina orain gainera bi estenatoki ezberdinetan, bata Sizilian, bestea Peloponeson, hau, komplikatzen ari zaigu, enbidia karratura ari da igotzen. Zer mozarete bikote? Oso ondo. Guain ja pixkat oitzen, beste kontestu batea oitzen, Europan viajatzea ezberdinea eta baina, bueno, hau gustu aiten egea. Zupeio?
Ni ondo guztua. Bai, beste mundu bat, azkenean, eta adaptazio txiki bat behar izan dugu. Baina ondo, errexagoan ikuste eta Afrika baino. Mugitzea eta... Inigo ez da usartuko galdetzera, beraz, ni galdetuko dut. Ze gertatu da, jaetzen nuela elkar aguantatzen. Nik galdetu behar nik ere. Esan behar nuen, oi, aira entzula pentsatzen, hauek bukatu dute, like the Rosario of the Aurora. A ber, azkenen zazpila bete, egunero 24 ordu batea, baino egia esan konbibentzin ez deula, ez da izan konbibentzia arazo bat, izan da epe luzeako, epe luzea behi da genitun helburuk pixkat ez separatzen naiziela. Eta orduan pixkata eginen, baina zeditzen o pixkat aldatzen egunero nahiko genuna, eta orduan azkenen separatzea izan da hartu duen erabakia, baina konbibentzin egia esan, esperotzeko azala 7 hilabetetan zeo-zeola handie gertatzea eta ez dala gertatu, así que gertati guztua. Entzuleari guk azaldu beharko diogu hemen ze gertatu den. A ber, kontua da. Peiok, Hernaniko San Juanetarako nahi duela etxean bueltan izan, eta ja Italiatik barrena txapa etxerako buelta egin nahi duela. Jon Rodriguezek Ordiziko Santanetarako margen, Jon Rodriguezek Santanetarako margen gehiago dauka. Horren uztailaren 23 inguru hortan iritsitaren nahikoa luke Santan 26an izaki, edo 25an bertan, antxe aritzeko. Hori da, funtsean, bikote, hemen gertatu dena. Parranda gozea daukazuela, hainbeste biziletan hainbeste arituta gero. Bai, oiga, azkenen, Jonek hilabetea gehiago margena daka, trologa txiki bat, hori zierizteko, eta pena, baina San Juanak ekaina bukaeran izatea, así que ez dira denbora handik utzi jaien egutegiak, baina ez. Esan bezala, azkenen bidea desberdin genitu pixkat, nik pixkat lehena nahi nuen etxe iritsi, Jonek baino, eta Jonek pixkat improvisatzen ibili Europa marrena plan batea fijatu gabe. Azkenen egia egunero planifikatu ite deula aste batien zein godeun, eta askotan igual toki politu batian gertzea, desaitzu, hemen gertuko nintzen denboa pixkat, eta igual bestiak nik aurreaz nituko nun. Eta azkenen hor, plan desberdinak itea guztu digun. Orduan, nerea aprobetxatuz eta Jonen aprobetxatuz, biak pozik, eta aurrea indegu. Peio, oso seri hartu dezu etxe azkar itzultzaren asunto hau, ze etna ingurutik zabiltza, Italiako Giroko ziklistek daramatzaten ibilbidea iaia zeharkatzen, ez dakit kotxe jarraitzaileen atzean jarri eta izeba besortan etxerako bidea azkarrago egina izenuen, baina iaia Giroko etapetan barrena ikusi zaitugu Peio Bilbao eta konpainiarekin, Peio Bilbao eta Peio Alberdi etnako maldetan gora. Tropelan atzian jarri barko eta bintzat aizian gatik babestu eta kilometrok azkartxo egin. Egia gaur zikloturista batzuk bat zebiltzala eta behin atzen jarri ez pixkat babesten. Orduan, behin bainotan aprobetxatukot. Olako zerbait. Azkeneko zitzigin genuenean, Jon, zer antzineten, Ugandan, han ere bazenekiten poliki-poliki Europarako bide hori hartuko zenutela, hori kontatu zen iguten. Nolakoak izan dira azken aste hauetako bideak, Afrika utzi, beste, errepide berri batzuetara eta inguru berri batzuetara iritsi. Nola egin duzu bidai hori? Bai, azkenen betikoa, guaina egapixka kontatzen Grezian eta, Italin eta nola separatu gehan, eske guandala hilabete pasatxo, hilabete inguru Ugandan geren, eta tarten, Sudan oso azearkado deu, eta Egipte bai, eta zanaet, guantxean gerela, eta egia esan, bizipen asko, egunero zeo herri, eta Sudanen kasun adibidez baita izan zen mundu berri batea iristea bezala, kultura aldetik eta oso ezberdinak dielako gurekin alderauta, eta aparte naturaletik bai guztiz ezberdinak basamortu gutxe. Así que, bai. Dagoeneko nabari da hanketan nekea, ohitu zarete ja, bizileta eguneroko erraminta izatera, nola zarete bizitzen, bidaiaren azken txampau?
nire kasun Afrika baino kasi okerro, ze denbora asko ez dakat, eta hasi naiz nahi gabe ritmo handin, eta hoxe, sakabanatu, separatu gineanetik ez deskanso egunikin kasi. Atzo, baino barko hartu behar nulako Sizilia pasatzeko, baino bestela inoiz baino kirol gehiago egiten, egia esan. Baina, bueno, oain nire asmoa Sizilian 3-4 bat eguneko deskanso hartzea, eta pixkat hankak relajatzea. Zure kasuan, Jon? Nik bai, bueno, nire kasun bizikleta mekanikon dago guantxe. Atzo mendin ibili nintzen pixkat, tontona o pixkat astakeritan, eta kanbion arazo bat eukinun, eta parte ruedan bai ja radio bat bai hausita eta hola, eta guantxe bertan bizikleta hospitalen dauket, a ber bueltan laizter etortzean. Baina, ja falta motatzet, azkenen bikotekidea bezala, ez daukezu ondon, eta ja zehose falta ezula emateo. Giza joa, peio galdu duzu bidean, bizileta ere bai, ez zaizu ezer geratzen. Aizu, Jon, zure kasuan, Peloponesori buelta ematea duzu helburu, esan da bezala, bidaia zertxo baite luzatzea, eta pixkanaga, etxerako buelta hori planteatzea, baina presa berezirik gabe, zein dira helburuak edo zein dira asmoak datozen aste hauetarako? Oain atzo inun mendi bat igo hemen Peloponeson daun altuna, eta bastante kopaliza izan zen, eta oain bai 3 egun bat berko ditut errekuperatzen, baina gero intentzia auket, egunez egun, aste bat baino gehiago ez planeauko, eta hola, irudia handi baten dauket intentzioa Esloveniaino igotzea, Mediterranea kostatik, gero Alpek zeharkau eta gero etxea, baina oso irekita, eta biden ikusten badet leku baten guztuan haula eta plan aldau arba aldatzeko asmoa, eta etxea iristeko asmoa iraia o urria hor inguru hortan, baina oso irekita egia esan dena. Streamingez jarraitzen gaituztenek ikusitzakete hor drone irudiak, hau paisaiari dagokionez esango nuke Afrikan direla irudi hauek oraindik, Greziara iritsi aurretik ateratakoak, ezta? Bai, hau Sudanen izan zen. Bertigo pixka bat eman dite, Bai, Dena hain utxa eta errepide luzea eta, Bai, egia esan, irudiak oso edarrak dira, airetik ikusita. Hor ikus dezakegu, are kaitzarik edo ere izan duzuela, ezta? Hor fuerte xamar jotzen zuen, oraindik biak elkarrekin zineten hortan. Bai, egun baten ikusi genuen, desertun suerte txarra eukideu, ze aizia normalen kontra eukideu. Eta orduan, 80 kilometro ite genitun maksimo, aizia kontra izan da. Baina euki genitun biegun aizia alde euki genula, eta aprobetxatu genuen kilometro asko iteko. Egun baten 210 genitun dana. Osea, ordu berdinak sartzen, aizia kontra neukita 80 kilometro iteko gai ginen, eta aizia alde eukita 210 genitun. Osea, ulertzeko ze desberdintasun dago, no? Aizea oso gogorra da, alegia. Aizea frentez duzuenean 15 kilometro orduko eta alde duzuenean 40 horrelako zerbait ateratzen da, ez? Pixkat moteltxo igual, kontra eukita, 12 eta alde 35, uste 35 inguru hortan ibili ginala, bai. Osea, pizton diferentzia. Bai, ikaragarri. Baina, egun baten, aizia alde gehiuki genuen, eta ekaitza sortu zen, are ekaitza. Eta, politia izan zen. Horre iruditan emateu oso horra dala, ze dana lainoakin bezala dago, baina ez gozada izan zen, ze aizia bizkarretik aiziz egun jotzen, eta baina irudi politia zen, natura sortzen izan, area kortina batzuk bezala. Bai, oso darra. Disfrutatu genuen. Siempre
Peio, hortxe Greziatik barrena Siziliara, eta Sizilien buelta egiteko intentzioa, etna giroara ipatu dugu, hortik etxerakoa zein izango da, bidea, zuzenean aldela iristea edo? Bueno, nire asmoa da Sizilian buelta matea, eta gero Korsega pasatzea, eta Korsega eta Zerdeña bisitatzea, bi irla horiek hemen gatzeiala nahiko bertu, eta gero han buelta pare bat eman da gero Girona pasatzea. Eta Gironan segurazki lagun batekin elkartuko naizela, eta lagunakin transpirineika gurutzatu, eta Hernani eristeko asmoa gau. Horren gutxi gara bidan ere plana. Hemen argazkitan ere ikusitzakegu, hainbat lagun egin dituzula, behin Jon eta Biok bidezberdinak hartuta ere, bakarrik etzarela ibili beti, agertzen da norbait bidaien. Egia esan, Atenasetik atea ginen, eta lehenengo egunen bazpare kanpin baten sartu nintzen loitea, nagoendikan nintzen hau sartzen Europan naturan loiten, Afrikan ja ikasita gaude, baina Europan noindik ez. Eta justo frantxez bat topatu nun, nire errutantzeko itzala iten, beraz mazan Venezia iristea Mediterranea jarraituz. Eta egia esan 6 egun baten genitun, Albaniako mugara iritsi arte, eta oso gustoa. Nobia zaldatu nun, eta ondore bai, baina Jonekin hobeto. Ez zaite jeloskor jarri, Jon. Biontzeko galdera, lehenengo zuk erantzungo diguzu, Jonro. Bidaiaren azken txampara, zure kasuan oraindik geratzen zaio bidaiari tartetxo bat, baina Afrikatzean utzi duzue, zein da ikaspena, zein da bidai honen, behintzate Afrikako zeharkaldi hori amaituta, burura atorkizuena, ze gertatu da, ze bizi izan duzue, ze ikasi duzue, ze utzi dizue hor gorputzean aldatuta Afrikako zeharkaldi honek? Egi esaten ebazu, azkenen hemen txip aldaketa indauta, guan joa egia saiatzen Grezi, Europan nola bizi bakarrik, guan txaparautarela bakarrik nola bizi, eta ni behintzat ez dut oraik euki pixkat asimilatzeko kasi, eukion bizipen guztie. Baina, zehoz esatekotan, nik aurreko nahi esan nun, baina jendek dauken komunidades ideia beti ondoko laguntzeko eta oso barren hauta dute, eta hemen gokin aldera hauta, hemen adibizia notatzen da, bakoitza bere bola dijo, eta zain horrek ez izu kaso ingo, zu ez baza ertuatzen, baina han askoz irekigok o berogok dire, nik pixkat hoi eramate detandik. Pazuk, Peio, ze sentsazio, utzi dizu? Zuretzat bai azken txampan dagoen bidai honek? Esan duen Jonek esan duen antzekoa, azkenen haindikan txipaldatu gabe, bidaiak aurrera segitzeu, eta ez gatu. Eta horren ez dukiden atzea bidatu eta pixkat perspektiba batekin ulertzeko han sentituetena o han ikasietena. Baina alde hortatik egia han jendia askoz gertuatzea zure gana. Hemen azkenen beste batzea. Eta abentzura zale bat aurkitzea zu, etortzea, eta galdetizu, eta kontatzea zu, baina, ezatea 5 minutuko konversazioak, bakoitzak bere bidea hartzeu, eta listo. Baina egia egozein gertuatzen zela eta etxea eskintzen zizula, askoz gertukoak zian. Peio Alberdi eta Jon Rodríguez abiatu ziren Hego Afrikatik, Afrika zeharkatu, ekialde, mendebalde, bueltan datozela bidai osoari errepaso ere aukera izango dugu noski bigarren kafean, baina oraintxe Europan, bata dagoeneko Peloponeso inguruan, bestea Sizilian, bata etxeruntz pixkanaka, beste oraindik bidaia luzatzen, edo nola ere guk jarraituko dugu, eurekin harremanetan jartzen eta haien abentura eta desbentura hori guztiak ezagutzen. Beraz, Peio eta Jon, bi hoie osasuna, konpon dezaketela bizileta hori lehen bailen, etxerako bidaia azkar joan dadila, Peio, eta hori hilabeteren bueltan izango dugu elkarren berri, bat iaia Hernanin izango da, beste oraindik Auskalo Alpeetan zehar non ibiliko den, baina bion berri gustora jasoko dugu, bikote, segi ondo eta izango gara. Berdin. Besarka da, aio. Aio. Goiuri zegoa bizilet hartu eta Afrika zerkatzeko,
kri indu oiurik. Morgan River kantuarekin goazu aurrera, hementxe bigarren kafean naiz irratiaren seinalean beti gustora zuekin ostiralaki garotzen. Ez dizuegu gatuko Greziako edo Siziliako leku paradisiakoren batean hobeto ginatekeela. Esango nuke. Baina zuekin ere gustora, bai ez bai? Bai, seguro. Koreografia ere badakizu, Juri? Koreografia, baina dantzan ari nintzen. Bale. Keep calm and bigarren kafea. Gobara, airera, trapuzikinak. Erreferente hernaniar bat izango dugu hizketagai lehen aldiz Gobaran. Aimar Elosegi Ansa ezagutuko dugu. Lagunek moio ezizenez ezagutzen zutena. Katalin Miner eskerrik asko Gobaran agertura ezagatik. 2005ean azaldu zen lagun artean trans bezala. Zuko goratzen duzu garai hartako testuingurua zein zen, herrian lagun artean bere giroan. Eske herrian eta giroan bakarrik ni jada militante feminista nintzen eta feminismo barruan ere ezer gutxi, oso gauza arrotz bat zan. Orduan, giroa zan, nik ez da esango transfobia zuzeneko edo erasoetako, baina ez jakintasun bat eta gauza oso raro bat balitz bezala. Oso gauza arrotza. Hendik ere esaten dana, maite zaitut, baina sufritu ingo duzu. Uste transekin begiradori dagoela eta moioren garaian are gehiago. Esatezuna, ez dago referenterik, ez dago, eta ni gero handik urte bat zara ezagutu nituen transpersona pila bat Bartzelonan, zorion txua ziren proiektu vitalak zituzten, laboralak, bikoteak, ligeak eta barrez. Brian Altimas berez eskerrik asko etortzagatik. Gizonetik emakumean basatu baretzula, emakumentik gizonera, ez dago erdibidiko ezerrez, ez dago beste generoik, gaina hori ez, hormonatu mardezu, bakuntzakin dituzu, bai ala bai, eta bukarara iritsi, eta orduan ja izkutatu, eta ez da zer gertatzen. Eta hori ez da realitate bat. Zaleike beste baten batena, baina prozesu hori ez da maitze. Moiok bide bat irikizun Hernanin, hoi ala da, argi dago, nik askotan esan dut, ibilbide asko erraztu diala. Eta ezin naizela kejau, porque erraztu indu, ez? Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ertzetatik erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei
murgiltzen ari gara, gaurko saio honen azken txampan, eta kantuak dagoeneko entzulea ohartaraziko zuen bezalaxe, gurekin dugu Kontxita, Beitia Kontxita, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon. Aizu, aritu izan gara azken aldian esaten, beti ere gai hola korapilatxuekin eta serretzen garen hoiekin ezkara ibiliko, eta egia da, aurrekoan gai goxoagoetatik aritu ginela, herri urrats zela, eta horre aldarrikapenak, eta horre bazegon brebetarekin, eta Baixoarekin alako, liskartxoa eta kontua, baina goxo aritu ginen. Eta dinamika polit jartu dugu, txandaka. Bat bai bestea txandaka. Bat bai bestea ez, bat aserre, bat pozik, horrela xe. Bai, baina. Baixoa egin dute azte honetan. Egia da. Gehienak. Bai, beraz. Eta bueno, oso pozik atera menziran. Eta ikusiko dugu, zertan datzan, emaitza, azken finean hori da. Aber bai, azken emaitza. Ikusiko dugu, zertan geratzen den. Edozein kasutan, gaurko aukeratu dugun gaia, ez da makala, ze aipatu behar dizuegu, edo aipatu izan dugu, naizen ere irakurri izan duzue, Josi Zabalaren familia ez dutela biktima gisa hartuko eta gainera 9.256 eta 56 euro ordainaraziko dizkiotela haren familiari. Inork testu ingurua beharko balu gerra zikinaren biktima gisa beharko lukeen kalte ordaina eskatzeko aurkeztu zuten elegitea eta eragindako gastu judizialengatik 9.000 euroietatik gora ordaintzera behartu da Auzitegi Nazionalak Felipa Artano, Josi Zabalaren ama, Espainiar auzitegiaren, ez dakit azken kolpea da, aitortza bila abiatutako prozesu honetan, eta ez dakit, honi kalifikatiboa jartzea kosta egiten da Kontxita. Ze ankerkeria, lazgarria, bidegabekeria, sumintzen gaituen zerbait dena du erabakionek. Behar bada, esan dituzan goza guztiak, Hau negargarria da, hori gertatzea, baina, Benzazu, amak egin zuen eskaera hori, eta amak pasatuzuna, familiko guztie pasatuko zuten, eta herritarrok ere pasatzen nahi ginen, agertzen ez ziren bitartean, eta agertu ziren ez minia izan genuen denok. Benzazute, zenbateainoko izango zan amaren, ondo eza, mina, barruaino sartuta, bere semeari hori egin diotera eta, ezan hasiko segurazko momentuan ebera reklamazioik eta horrelako gauzak egin zunik, baina, denbora pasa ala, gauza horiek egiteko ere momentua iristen da, eta gainera ez momentua eskubide bat da, ez? Eta eskubide hori, aprobetsatu egin behar da, eta berari semea inork ez dio itzuliko, baina behintzat nolabait ia onartzen balin bada estatu aldetik tortura, hil eta desagertzeko ikaragarri ekintza horiek egin zituzten bi mutil horiekin zigortzeko modukoa direla, nolabait ere pixka bat lasaitasun txo bat edo etorriko zitzaion, ez aiti iruditzena, amari ez zitzaion etorriko, amak barruan dauke eta hori ezin dakendu. Zoritxarrez? Baina behintzat, onartzea, ez, eta batez ere gobernutik onartzea, aurreko gobernuak ez diala, ikaragarriak izan dirala, eta gerra zikina, noraino iristen ari zala, eta, horiek egin zutena, zuloan sartu, ekal bizian sartu, baina nore eramango zituzten, gainera, hilda biziak nola zeuden eraman zituztenak, hortan ere, danetatik dago, badirudi, bertan hil zituztela, ezakit, zertan datzan azkenean. Baina, iruditzen zait, herriaroko historia bat,
eta gainera ez Europan, baizik eta asko zeurrutiago gertatutako zerbait. Ez dago eskubiderik, Gainera, kapazidade hori balen badute, orain momentu honetan hori esateko, orain espetxaratzen baldin badute, batek ze seguridatea dauken. Guk uste dugu gobernuak pasala nolabaiteko bihotz Kontxita galdo dugu. Ui. Segituan erreskuratuko dugu Kontxitarekin konexio hori, baina, bide batez, jakin behar dugu ez dela lehenengo aldia, horrelako gerra zikinaren biktimei kalte ordaina ukatzen zaiena, ezta? Horre izan dira Mikel Goikoetxea txapela, Rafael Goikoetxea errazkin, Lasa eta Zabala bezala galen biktima izan zirenak, Josu Muguruzarena esaterako, Alkala hotelean tiro zildakoa, azken urteotan, oie guztiak ukatu izan dira, eta askotan ukatzeko arrazoi nagusia zera izaten da, etarekin lotura izatea, eta horrek gerra zikina justifikatuko balu bezala. Onda ertziana oiei esaile gustatzen erabiltzen ari geran gaia. Isildu egin nahi zaituzte, Kontxita. Isilarazi egin nahi zaituzte. Kontxita ez dut isilaraziko, Hoxe bestik ezken, gara jauetan, oain isilduko zaituzte, Kontxita. Norbaitek boikota egin digu. Bueno, ez bitzak arraro izango, ez? Baina, ez, gainera, larogei maten balin badiozu eta adinean, ia gure zensurak ia bukatu dira. Gu zensuratzeko, guri egindako zensurak, ez dugu onartuko sekulan. Ja, eta hori ikusten nahi naiz beste guztiekin, eta badegu ia posibilitatea, aboan sartzen zaizkigun gauza guztiak eta sentitzen balin baditu bordela, esateko. Bate de zensurik gabe, inungo zensurarik ez dugu kesek egingo, eta esango dugu iruditzen zaiguna. Eta ala izan barko luke. Hori ustezu adinarekin datorrela edo ideologia kontua dela? Bai, adinarekin dator. Bai. Nahiko zensuri izan dugu, enbestu urtetan. Nik larogei urte bete nitunean, pasan nitun. 40 urte zensuratuta, eta beste 40 urte zensuratuta. Zensura adinixegoa gauza batzuetan, eta persona batzuentzako, baina zensuratuak bai. Hemen etzara bat ere, hemen entzaitugu zentsuratuko, baina inolaz ere ez, Kontxita, hori badakizu. Ez, barrako guztiak esan berri da. Hori ala da, eta kaso hontan, nik ez nekin, ez dut irakurri aste honetan, ez dakit nolatan, beste goza asko egin berri izan ditut, eta orduan, asko irakurtzeko denborarik ere ez dut izan. Baina hori ere bada harrigarria, aipatzen ari garen gai hau, Josi Zabalaren familiari egin dioten, batetik biktima aitortza ukatze hori, eta bezetik gainera kosta judizialen ordaintzeko epai hori. Kontxitak ez zuela ezagutzen, eta egia esan ez dakit zeo jartzen izan duen notiziek orokorrean, ze bai, ez dakit nik oso buruan genuen zerbait da, baina Kontxitari ez pasaio iritsi. Akaso ez du nahikoa jartzen izan, Ez, nik hori uste dut, notizia honek behar bada zensuratu da izan dira. Zer egin duten, nola esan duten, gero gainera bideo eskatzea. Hori baino gauza zikinagoik, beste gerra zikina lehen hiltzea zan, baina orain gerra zikinakin ez jarraitzen dugu. Ikusten dezute hori gerra zikina da. Andre Zarbati, bere semeari egin ziotena egin ondoren, bakarrik bere eskubideak eskatzen zitun, eta gero horrelako zigor ekonomikoa ematea,
Gainera, hazen olako zigor ekonomikoa, 9.000 eurotik gora, ia 10.000, eta berez, zigor mota hauek izan ohi ziren 1.000 eta 3.000 artekoak, baino estatuko abokatua, Espainiar estatuko abokatua deritzona aldatu eginda, eta aldaketarekin kosta hauek pila bat igo dira. Ia 10.000 euro. Hala ere, gauza bat argi utzi behar dugu hemen, botere banaketari buruz ere aritzen gara askotan, eta zoritxarrez botere banaketa Espainiar estatuan utopia bat da, baina gai honek askoz gehiago du erabaki politikotik, erabaki judizialetik baino, alegia. Estatuaren zikinkeriaren biktima izan den norbait, uste dut erabaki politiko batetik egin beharreko zerbait litzatekela, jakin ere badakigulako eta epai bat badagoelako diona lasa eta zabala baitu, torturatu eta hil egin zituela, galek, eta bertan Espainiako gobernua zen, alderdi sozialista zuzenean horren jakituntzela, eta horren inguruan uste dut inork ez dugula eztabaidarik dagoeneko egiten, uste dut ez duela inork egiten, alderdi sozialistak berak ere ukatzen du gaia noski mingarria zaiolako eta korapilatxoa zaiolako, baina uste dut inorek ez dagoela horren eztabaidarik, orduan, eta are gehiago... Bazter batean gelditzen da, baztertuta. Bai, baino... Oiek aurrera eramaten. Eta onartzerako orduan, aizue, hau horrela izan zen, eta eman dizaiegun pertsona horri eta emakume horri pake pixka bat, pertsona horri aitortza biktimari eta bere senideari, beste kasu batzutan ere ematen zaien bezala eta gainera eman behar zaien bezala, aitortza hori eman da eta hori horrela izan da, aurrera, eta egia esan, erabakiaren arrazoi judizialak ikusteko aukerarik ere ez dut izango da epaia, baina nik behintzat ez dut topatu egunotan bila aritu naizenean, eta enaiz erotu horren bila ere, gauzak diren bezalaxe, baina ezak izar dela eta ukatzen zaio. Baina, hori gertatzagatik Galindo, kondenatua izan zen. Bai. Kondenatua izan zen, eta orduan, kondena bat egon zen, sekulako astakeri egin zuten, ikaragizko mina eman zioten familiari, eta herri bati, erosato zabalan asuntoa, Euskal Herri osoan zabaldu zen mina. Eta hori eginda gero, hori onartuta gero, hau horrela baztertu egiten dute, eta erdun, biktima gisa itortuak ez izateko aitzakiak ez dela, baina orduan zer behar da, zer egin behar da aitortzeko bat biktima gisa izan dala berari edo bere familikoari edo bere semeari kasontan egin diotena. Orduan zer egin behar da, zenbateainoko mina eman behar da biktima bat izateko. Ez da ezer bulertzen. Niri Pili Zabalak erabili duen hitz bat oso aproposa iruditu zait, eta Pili Zabalak mendekua hitza erabili du, ze bai hau bidegabekeria bat dau, sinestezina da, baina bereziki mendeku bat da. Eta uste dut oso hitza proposa dela egoera deskribatzeko. Eta oin daukegun, lege hori 2015 uste gintzala, Eta, baina, handikonea beste batzuk jarri dira agintean, Eta ze aginte mota, ze behen artean ere ze gora berat dituzten, orain abortoa, hilerokoagatik ere, ze entzuten haitu nahi gaur bezean, zenbat mina izango dugun emakumeak, eta egia izango dugun, hori entzun dut. Hilerokoakin adibidez, gero eskatzen dute 5 eguneko baja hileroka, berbada, ez daki, bakoitzak daki bere arazoan olakoa dan. Askotan, emakumeok hori ere hilero pasatu behar deguna zerbait da. Ni biologiakin nik uste gure kontrajotzula, sortu zanean. Benetan, biologikoki. Biologikoki, eta ara ere, hortze dugu, eta borrokatzen
nolabaiteko berdintasun batera iristeko, eta gure min horiek, eta batzutan ikaragarri handiak izaten dira, beste batzutan ezain beste, baina hori gizonak ez dute izaten. Eta, bordon, kontutan euki beharko lukete, ezakit, agintariak edo hori ere gertatzen dela, eta horregatik dago eskaera hori egina. Baina nire hasi dira, hortarako, segurazko, enpresa askotan, emakumetaz, astringo ditala, eta orduan emakumeak ez dituzte hartuko lanerako. Nik ere sareetan hori ikusi dut jendea hori aipatzen ez, gizon enpresariak aipatzen, eske askoz merkagoa aterako zait soilik gizonak kontratatzea, gizonek ez dute gizonek ez dute horrelako arazorik ematen, gero gainera ez amatasun baja eta hori da hortaz naiz kezkatu behar, baina eske mesedez, sutu odola irakitan jartzen zait, sutu iten naiz. Baina nola da, nik askotan pensatzen dut, baina hori dana entzun da, askotan ematen digoa, esateko, zoazte popada, o popatik hartzea. Hori, zabontzarik gabe askotan. Baina, beste batzutan, aldatzeko katea eta zea bat ikusten jartzea, zeri bat jartzeko. Eta hori batzutan beharrezkoa da, Eta seriak ere nahiko penagarri eta alderdiotatik ere emakumeen papera ere zoritxarrez ez da inoiz oso garaipen handiakin ateratzen. Eta orduan esaten duzu, zer egingo dut? Idatzi, nik edo bestela irakurtzen hasiko naiz. Badaude gauza ederrak irakurtzeko, eta nik uste dut horren bultatuko gehala, aparatu guztiak itxi eta irakurtzen hasiko gerala. Orain ere esan dute datorren urterako gazik apenas izango dugun. Ia animatzeko bizitza, ia udara ondo pasatzeko, ingo preokupaziorik gabe, baina gero neguan zer gertatuko da. Elektrizidadea, ez dute esaten hori zimiztindarra jeitxe egingo dela, gaza ez, baina zimiztindarra bai, zimiztindarrakin harriko ditugu kalefazio. Ia, soluzioan bat bilatu beharko dugu. Eta, hortaz egiten ari gerala, aurreko azte artean, uste dut izan zala, esan apuntu behar ditut, ze notiziek ematen ari diran jarraian. Ea ze notizi. Eta, begire ze notizi alaiak eman zituzten. Eusko irratian, Esan. Bai, karrerak egin behar dira da. Edo ingenieritza, edo teknologikoa, goi mailakoak ikasketak. Oiek. Gaizki guaz, un urte hauetan beharko diran karrerak. Orduan, magisteritza, eta hau erakusteko, irakasleak ez dira beharko. Hori dan ikasteko, nola nondik ikasiko dute. Zientzia fikzio batetik etorritako historiketa kontatuz. Edo marazki bizidunaren bidez, edo ez dakit. Hori bakarrik behar balin badira karrera hori edanak, orduan nun gelditzen da, beste batek aukeratu dula, beste karrera literaturari buruzko zerbait, edo filosofia eta letrak ikasi nahi dula, psikologia ikasi nahi dula, ikusten dut psikologo asko beharko dira da gainera, hemendik aurrera eta orain ere behar dira psikologo asko, eta gainera prestakuntza handiarekin eta gainera oso berezi prestakuntza bereziak. Horiek ikasten ari dira karrera horiek ere, zer inungo ilusio gabe. Besteak, auskalo, nola dengo diran. Pero, ia karrerakin danak ingenieroak. Albiste hauek nahiko bereziak izaten dira, urtetik urtera aldatu egiten dira, eta askotan albistek esaten dute. Mendik, 20 urtetara beharko ditugu, bai ala bai, itxas biologoak. Eta batean gertatzen handik 2 urtetara, ez, hemendik 20 urtetara behar ditugu, bai ala bai, hacker informatikoak. Eta hurrengo urtean, ez, berez beharko ditugunak izango dira erizainak. Eta
Ez dena behar dugu, ez da? Askotan entzun izan da gainera, karrera hundiak ez, baizik eta goi mailako zikloak eta egitea, goi mailakoak, eta horrekin nahikoa, bestela, dana ingenieraz beteta balin badago enpresa bat, tornilloak eta ondo jartzeko, ingenieroak ez dira jarriko, ez? Aizu, nik ere pixkat koñatuaren egingo dut orain, baina bakizu ez behar den ofizioak. Ofizioak? Iturginak, igeltxeroak, arotzak, persianeroak, zerraia konpontzen dakien jende hori. Ez dago hortarako jenderik. Eta gauzat esango izuet, ikuspegi ekonomiko batetik ere oso ondo ordaindutako lanak dira, eta badiru dior pixkat baztertu ditugula, haunditasun akademiko honen mesedetan, eta karrera universitarioak. Bai. Eta gero gainera ofizioak, iba daude herri mailako ikasketak eta goi mailako ikasketak ere gauzoetan, eta gero ofizioa ondo ikasteko nola egiten zituzten praktikak, igeltxeroekin eta iturginakin eta orduan ateratzen ziren dira ofizio batekin eta gai ziren lan egiteko bere kontura. Baina ofizio hori praktikaren bidez gauzatzen da azken finean. Eskoletan eta ikasten dana oso teorikoa da. Hemen ez da gehiegi, badaude unibertsitateak eta unibertsitateak, baina ez da gehiegi eskuakin eta lantzen, baizik eta teorikoki gauz asko, baina gero praktika eramateko zailtasunak izaten dituzte. Eta orduan, nolabait ere, ikasidun bati horrelako autonomi bat emateko artik aurrera bakarrik egiteko lana edo berak bere enpresa txiki bat edo antolatzeko, zikatxeroak adibidez, 3-4 lagun egeltxeroko enpresatxo bat, eta zenbat lekutara ez ote diran iritsiko gainera, ez? Beira ez gauza politi izango litzateken horrelako gauzetara bueltatzea. Neri iritziz, Ikigu dana ingenieros beteta izango degula Euskal Herria, eta oso ondo iruditzen zait, baino denetatik jakin beharko dute ingenieroak ere. Ez goi mailan egoteakin horrekin ez gara konformatzen. Kontxita Beitia. Askar. Gasolina bakizute, gasoila edo 20 zentimo edo jeizidala. Ez? Bai. 20 zentimo jetxi ez, igo asko, eta gero diru laguntza bat ezarri diote, 20-25 zentimo jeisteko, eta berriz ere gora egindu, eta hortxe dabil, bai. Kanpoko itxasontziak etortzen diranean, eta orduan 20 zentimo merkeago kobratzen zaie. Baina hemengo itxasontziak balin badira, eta hemengo portu batea ere jundar balin badute, hemendik kanpora joan gabe, hemen bertan ere egiteko horrelako traslado bat eramateko, edo bai arraia edo bai beste gauza batzuek. Hemengo ez diete 20 zentimo horiek entzen. Bertakoei. Oiei, kanpoko guztiei, bai. Ez nuen nik horren berri Kontxita, baina... Uste dut, nik enuela horren berri, baina horrek ere ez du komentariorik behar, ez dut ulertzen oso ondo zergatik, baina... Baina kaso heldu barko diogu horri ere, beste egunen batean, edo Ariako lankidek ere... Aztertuko dugu. Helduko diote. Guk orain agurtu egin bar dugu gaurko saioa, Kontxita Beitia. Eta bukatzeko, orduan beste batzuk ere baditut, eta gero, begira nola di joan aurreratzen mundua, Filipinetan, zein jarri dan agintari, berriz ere, Marcos bat. Amatxo Maitia. Marcos diktadorearen, Marcos ez dakin alpazan. Marcos diktadorearrak alde egin behar izan zuten zorionez handi, pensatzen gendunan ere zatu zala demokrazia pixka bat, horren egin dituzte hauteskundeak eta haien semea ere jarri dute hango presidente. Bon Marcos. Ferdinand Marcosen semea. Egiten ari geran, Eta, gaurkoa ez da azarre, ez da bukatzen azarre, baina tristetuta pixka bat bai. Beraz, datorren nostiraleako zerbait alai arkitu beharko dugu, aste honetan bertan zer gertatzen dan ikusi eta alaitasunei begira, eta bihar errepublikara, errepublikaran
eguna edo, bueno, antolamen txiki bat eginda biharko, eta badauket asmoa juteko, eta ziur momentu batzuk pasako ditu da. Ala beri, Kontxita Beitia, muxo handi bat, eta asteburu ona pasa. Gauza bera zuek, Gero arte. Adio. Esan ezin taldearen esan ezin kantu honekin agurtuko dugu garko saioa, aurreko astean aipatu genuen, ezin izan zutela ordizian estaineko kontzertu egin, baina bihar Lemoan, arratsaleko ordubietan, Lemoa Akustik Festen izango dira bestein bat artisten artean, orain arte entzuten aritu garen Pasadena, Ibil Bedi, Anean, bertan izango da Abi taldea bera ere, Lemoako musika eskolako ikasleen taldea ere, beraz, denetarik egun osoan zehar, eguraldi ona bide, hango kanpetan zelaitan izango den kontzertuan, bestela, bildu eta aterpean kokatzea egokituko da. Mai Gorostiaga Pozo, gaurkoan egin dugu eta... Plazer bat, ostiralero, benetan, eskerrik asko. Eskerrik asko zeri. Goiuri Zeizarandi, asteburu ona pasa? Bai, txintxo portatu? Txintxo ez. Bueno, baino kontuz. Biurri. Eta zu eientzule, datorren... astelenean, arratsaleko 4etan hemen izango gara, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean izan ondo, eta asteburu ona pasa, zuek ere. Muxu bana, aio! Keep calm and bigarren kafea.